kolumetan eskeren alde tipitapa, tipitapa. Arratsaldeon berri azale, biharren egun hau ere bukatzen ari gara, Nafarroako Erribera alderantz goaz, goizean eguna Lizarran hasi dugu, prentsataldekok, jendetza handia ikusi dugu, ume asko, guraso asko, heldu asko ere bai, errepide bazterrean txaloka, eta geroztik jende asko, benetan jende asko ikusi dugu Erriberan, ez gaude ohituta, behar bada euskarak egoera kaskarragoa daukalako, Erribera alde honetan, baina gero eta babesa handiagoa lortzen ari dela bistakoa da, korrikan gaur ere, 30 lagunetik bera, ez dira inoiz izan, 30 lagun baino askoz gehiago ere bai, tarte gehienetan, baita errepide maldak izan direnean ere, baita kazkabarra eta tximistak izan ditugunean ere, eta horrein ikusten duzu, tarte honetan behintzat, eguraldi ona ere atera digu, giro ederrean goaz, umeak tartean, gurasoak tartean, aitonamona asko ikusi ditu baita ere, eta lodosa ingurua honetan, euskia sartzen ere aurki hasiko zaigu, eta guk gaurkoari amaieraren emango diogu, biharko papereko ari buruzko apunte txiki bat bakar-bakarrik, bihar Oier Sanjurjo Osasunako kapitaina izango dugu, zutabegile berrian, horrekin batera, bezperako kronika ere irakurgai izango duzue. Bihar ere korrikan izango gara, hirugarren egunez, Erriberan. Izango du elkarren berri, ondo izan! Aurrera, aurrera korrikan!